Kaixo super txiki eta super familiak. Askotan, ze gertatzen zaigu gurasoei, anai arteko liskarra daudenean, pentsatzen dugu, parte hartuko dut edo utziko diet beraiei irtenbidea topatzen. Esaten dutenez adituek ahalik eta gutxien parte hartu behar dugu. Baino, esan beharrean demagun arazo bat dagoela, ez? Anai nagusenak esate izu. Juanito txikienak ez dit baloia pasatzen. Eta askotan ze esaten dugu. Aber, txikitin pasa baloia anai nagusiari. Esaten duten ez hori ekidin behar da eta lagundu behar digu beraien artean ulertzen, entzuten eta tratua egiten. Beraiek konpontzen. Askotan denbora, pazientzia falta zaigu, baina pixkanaka jun behar gea. Ahalik eta gutxien esku hartzen, beraien autonomia bultzatzeko. Lagundu bai, baina justuena, esan nahi dut, bai, arazori konpontzeko autonomia bultzatzeko. Bale? Eta honekin batera, ez galdu 29an degun online doako tailerra. Itxarongo zaitut, apuntatu zaite.